Bai. Bueno, arratsaldeon. Eta, arratsaldeon zeu zer ateagatik eta mila esker hona etortzeagatik. Bai. Egia esan, niretzat egoera pixkat bitxia da, nik Jon Kortazar aurkeztu behar dut, eta mai honetan norbaitek aurkezpenik beharrezpadua hain zuzen ere Jon Kortazar da. Baina tira, egoera bitxi hauek gertatzen direnez, eta aurkezpena egin behar dudanez, komentatuko dizuet gauza pare bat. Jon Kortazar ezaguna da, literatura ikerle moduan, kritiko moduan, idazlea, eta badakit, berak ez didala barkatuko esaten ez badut, goleatzaile trebea ere badela bere herriko futbol taldean, bai? Veteranoen artean. Bueno, veteranoen futbolean. Berak zuzentzen du, bera zuzendaria da UPV-HUko ikerketa talde batian, non gaurko euskal literatura aztertzen dan, zenbat urte, 14 urte edo 15 urte da talde horrek funtzionatzen. Eta gaur emango duen hitzaldia, poesia eta pentsamentuaren inguruan arituko da. Ziurazki, dakizuenez, pentsamentuaren poesia da gaur egun euskal literaturan dagoen tendentziarik importantenetako bat. Momentu batean, ematen zuen tendentzia hau planteatzen zela, ia esperientzia poesiaren aurkakotzat edo aurkakoa izango balitz bezala. Baina, tira, gauza hauei buruz, uste dute Jonek hitz egingo duela luze, eta ondo, eta jakinanik baino asko hobeto. Besterik gabe, eta aurkezpen laburrako beak direnez, hitza pasatzen diot Joni. Hola. Eskerrik asko. Egia esan oso pozik nago zuen artean nagoelako, aspaldi batetan adinaren tasa askoz ere altuagoa zen hemengoa gaurkoa baino, ikusten dut gazte batzuk, horrek postu egiten nau. Ikusten ditut gazteak bikoteetan baita ere, horrek ere gehiago benetan postu egiten nabela, azken batetan gogora ekartzen dit nire gaztaroko garaia ere, horrela sejuten nintzen hitzaldietara. Beraz, eskerrik asko etortzearren, eta egia esateko nik gaur aurkeztuko dodana, gehiago izango da panorama bat. Behar bada ez du izango hitzaldi honek, beste hitzaldi batzuk izan duten sakontasuna, eta gehiago joango naiz euskal poesiaren pixka bat nire ustez esparru nagusian pentsakizuna eta filosofia agertzen den esparrua pixka bat aztertzen. Dana dela, beti pentsatu izan dut, pentsakizuna eta poesia hitz egiten dugunean, edo filosofia eta poesiaz, horrek ez daukala bide bakar bat euskal poesian. Bideak behintzat 3 direla. Eta hitzaldi hontan, saiatu naz, izenburuan bertan markatzen zeintzuk diran 3 bide horiek. Filosofia, estetika, eta azken urteotan agertu den beste genero txiki bat, aforismoarena. Pentsakizuna eta poesia, eta batez ere filosofia eta poesia batzeko orduan, uste dut gure garaian izan zela oinarrizko liburu bat. Hain zuzen ere hemen agertzen dizuedan hau. Martin Heideggerren Interpretaciones sobre la poesía de Hölderlin liburua. Uste dut, garai hartako poeta gehienak, bide hontako poeta gehienak irakurri zutela liburu hau, eta saiatu ziran, liburu hontan dagoen kapitulu jakin bat, oso kapitulu importante bat, bere idazketara pasatzen. Kapitulu hori ditzen da poesiaren zena, poesiaren izaera, poesiaren nortasuna, nik itzuli dut poesiaren zena bezala. Eta Heideggerrek, Hölderlinen 5 esaldi nagusi planteatuz, adierazten zuen zertzen Hölderlinentzako, Heideggerrek egiten zuen Hölderlinen
irakurketarako zeintzuk ziren punturik nagusienak. Poesia egitea eginkizunik sakonena da. Bueno, hor errakuntza bat dago, baina poesia egitea izango litzateke eginkizunik, poeta bati tokatzen jakon eginkizunik, pertsona bati tokatzen jakon eginkizunik sakonena. Bigarren esaldia da, horregaitik emon zaio gizakiari ondasunik arriskutsuena, hizkuntza. Den hori, zer den hori, adierazi dezan. Hirugarren esaldi izango litzateke asko bizi izan dugu gizakiak elkarrizketa huts garenetik, beraz, elkarrizketak egiten gaitu pertsona, izango litzateke Heideggerren ustez Hölderlinek planteatuko lukena, eta laugarren hau da, behar bada, ondoren ikusiko dugun poetengan, nere ustez eragin handiena, eragin sakonena izan daben testua, eta da, iraunkorra dena poetek osatu dute. Poetek eraiki dute iraunkorra, geratuko dena gizarte baten kulturan, iraunkortu egingo dena gizarte baten bizibidean, eta beraz, poeta izango litzateke neurri batetan, gizarte batetan eta kultura batetan, eginkizun nagusiena egingo luken pertsona. Eta azkenez, gizakiak lurrean poetikaz bizi da. Zerbaitek bizi bagaitu, zerbaitek eragiten badago ere bizitza, kasu hortan Hölderlinen ustez poesia izango litzateke. Bost esaldi honetan, Hölderlinen aipamen honetan, nik uste dut, ez dakit, baina azken batetan erro idealistak agertzen direla zuzenean. Modernitatearen lehendabiziko, esaten dugu modernitateak 3 aro pasatzen dituela, lehendabiziko izango litzateke romantizismoa, bigarrena simbolismoa eta 3. momentua, vanguardien momentua. Poesia modernoaren lehendabiziko aroan agertuko litzateke idealismoa lehendabiziko oinarri moduan. Nere iritziz, euskal poesian, filosofia, pentsakizuna eta poesia egiten ari diren poetak, nik uste dut guztiek defendatzen dabela elementu ideal bat, elementu idealista bat. Behar bada identitatearekin lotuta ez dauena, eta ordea uste dut baietz, okeres banago, neurri batetan metafisikarekin. Felipe Juaristiren esaldi bat dakat hemen, esaldi bat baino gehiago egia esan, eta Felipe Juaristik adibidez, poesia eta pentsakizuna deitutako jardunaldiak aurkezteko momentuan esaten dau, eurek nahi dabela filosofia eta poesia banandu ziren baino lehenagoko aro batetara heldu. Ezan nahi da, Felipe Juaristirentzako eta bere inguruan mugitzen diren poetentzako, hau zuzen ere, poesia eta pentsakizuna deituriko ziklo hori osatzen daben poetentzako, momentu batetan filosofia eta poesia bat eginda ziren, ondoren banandu intziran eta bueltatu nahi dabe puntu hortara. Poeta honentzako behar bada importantea da Schlegelek esaten zuen beste esaldi bat. Poesia transzendentalaren iturria, poesia eta filosofiaren nasketan dago. Eta ideia horrek, iruditzen jata berriro, neurri batetan planteamendu idealista bat planteatzen agertzen dabela. Defendatzen dabe, azken batetan, realitate bi existitzen direla, bat begien aurrean daukaguna, eguneroko realitatea, eta badagoela beste realitate bat harago, nunbaiten, eta bigarren horrek du izaeraren edo benetako izaeraren zentzua. Zentzu hortan ulertuko nuke idealismoa, kasu hontan. Idealismoa izango litzateke poesia modernoaren lehendabiziko, izango nuke bide nagusi bat, eta bide nagusi horren agerpena izango litzateke, esan didate hau erabilidaik edala mugituarik, horrena izango litzateke simbolismoa. Esan nahi da, simbolismo izango litzateke idealismoaren espresaera
espresararen mota bat, badira mota gehiago, baina bat. Simbolismoak defendatuko luke espresa molde nagusi bezala metafora, adieraziko luke baita ere badagoela heriotzarekiko larridura bat, eta beraz bizitzaren alde egingo lukete, poeta horiek, bizitza berriro ulertuz neurri ideal batetan, sinesten dabe badagoela edertasun bat, eta edertasun horrek baduela loturaren bat benetako egia batekin, eguneroko bizitzan ikusten ez dugun egia batekin, eta gero honelako poesia bat lotuta egongo litzateke nire ustez hausnarketarekin. Ez bakarrik deskribapenarekin, baizik eta hausnarketarekin. Eta orduan, honelako poesia batek badu aforismorantzako joera bat. Pixka bat hau izango litzateke azpi-azpian ikusten dodan mugimentua, azpi-azpian. Pixka bat onantzago etorrita, egia da gure pentsakizun poesia horrek baduela loturaren bat Espainian, 50. urtearen bueltan, 1950. urtearen bueltan gertatu zen mugimentu batekin. Mugimentu horretan kontrajarri ziren poesia mota bi. Ezagutza poesia edo komunikazio poesia. Eta garbi nuke, baita ere, ezagutza poesiaren, poesia izango litzateke realidadean esploratzeko bide bat, realidadean esploratzeko tresna bat. Nere ustez, naiz eta dirudienez Felipe Juaristi honekin ez egan oso garbi egon, iruditzen jata baita ere lotuta dagoela esperientzia poesia batekin. Esan nahi da, poetak beti nitasuna, honelako poesia egiten duten poetek, nitasuna erabiltzen dabe, euren esperientzia adierazten dute, behar bada ez da eguneroko esperientzia bat, bada barne esperientzia bat, baina esperientzia batekin lotuta egongo litzateke poesia mota. Lehenago, aipatu dut da moduan, iruditzen jata hiru adar nagusi dagozela. Lehendabizikoa izango litzateke poesia eta filosofia lotzen dituena, eta hor nire ustez poetarik garrantzitsuena Felipe Juaristi, hemen daukazuen argazki honetan dagoen poeta izango litzateke. Jaiotza datak ere garrantzitsuak dira, 1957, gero ikusiko dugu gunez 50ko, 60ko hamarkadako lehendabiziko urteetan jaiotako poetak dira, eta hau da Felipe Juaristiren poesia emaitza gaur arte. Kolore gorriz markatu ditut lehendabiziko biak, denbora nostalgia eta hiriaren melankolia, iruditzen jatalako liburu biotan Felipe Juaristik agertzen duela bere lehendabiziko bidea, pixka bat oso bide simbolista. Bigarren aro bat egongo litzateke laino artean zelatari galderen geografiarekin eta begi ikararekin lotuta dagoena, hau urdinez jarri dut, 90ko hamarkadakua, eta hirugarren aro bat egongo litzateke nire iritsiz filosofia askoz ere garbiago, ez dut esaten besteetan ez dagoenik, baina bai hirugarren aro hontan filosofia oso lotuta dago bere literaturarekin. Begi ikarak libruan, Aingeruaren angelua, da batez ere piztutako etxea, izango litzateke zor adibiderik nagusienak. Aipatutako hiru aroen lehendabizikoa izango litzateke poesia simbolistaren aroa, eta niretzako hor adibidea izango litzateke hiriaren melankolia. Hemen Baudelairen agerpena hiri hitza aipatzen den momentuan melankoliarekin, uste dut Baudelaire oso presente dauela, eta arontako elementuak garbi dagoz, ezta? Hizkera metaforiko bat, bertso luzea ez bertso laburaren aurrian, metafora nagusiak dira, beti Felipe Juaristik aipatzen daben moduan munduaren ikuskera bat egin nahi dau, gaztelerazko aipamen bat egiten dizuet. Queremos ir más allá de la palabra, volar a través del pensamiento, porque la poesía es una forma de ver el mundo. Orduan, berak beti planteatuko du, berak baduela munduaren ikuspegi bat,
berriro nik idealismoarekin lotuko nukeela, barne munduaren agerpenarekin, eta poesia hori, naiz eta simbolista izan, beti dago hausnarketatik hurbil. Iria, melankolia, nostalgia, beraz da, fintasunaren agerbideak izango lirateke. Bigarren aro batetan, galderen geografia agertuko litzateke 1997an, eta hor galdera izango litzateke errealitatera hurbiltzeko metodo bat. Beraz, behar bada, aipatu beharko nuke beste poesia mota batzuetan ziurtasuna nagusie den artean, Felipe Juaristinen poesia galdera oso importantea da. Ondoren ikusiko ditugu baita ere beste poeta batzuk bere buruari buruz galdetzen, zer ote den realitatea, zer ote den ikusten duguna eta ikusten ez duguna. Hemen nire gaurko lankidea aipatuko dut, realitateak sortzen duen mindura, malinkoniaren presentzia eta maitasunare ere bai, ia salbabide bakarra bailira bezala, poema libro honetan galderen geografian agertuko litzateke. Eta galdera izango litzateke lehenatxoago esan dutzetan bezala, identitate ziurraren aurka planteatzen den metodo berezi bat. Orain, filosofiaren nagusitasuna behar bada bere azken liburuan, piztutako etxean deitutako hortan agertuko ditzateke. Egia esan, filosofoak hor ageri-agerian agertzen dira. Batez ere Spinoza, baina baita ere, Felipe Juaristik beti izan du presokratikoen, filosofia presokratikoaren agerpen bat. Baina kasu honetan, Sokrates, Seneca eta agertuko lirateke liburu honetan. Egia da, maitasunari buruzko liburu bat dela, eta liburuaren jokoa, azken batetan iruditzen jata dagoela joko berezi batetan. Abstrakzioa eta sentimentuen arteko jokoan. Piztutako etxean badago esaldi borobilak osatzeko joeran amari bat. Ikusten duzuenez, Felipe Juaristinengan oso importantea da, ikusi aldogunez, nola liburuak ez datozen bata besteren atzetik, baizik eta aroak denpora usten duela liburu batetik bestera, liburuak mamitu egiten dituela, liburuak ez datozela harin, ez bada ere liburuetan badagoela joera bat astiro idazteko eta astiro argitaratzekoena. Felipe Juaristik hausnarketa hori beti poema luzeetan agertzen du. Ideiak lotuta agertzen dira. Etengabe ideia nagusi batek emoten dutza tono nagusia poemari. Borondatezko aditzak dira, maitasun adibidez, maitasun momentuak borondatezko aditzak dira eta ez dute imperatiborik onartze. Imperatiboa lokatz hartza da. Esan eta hauts bihurtzen da. Hauts beltz, imperioa bezala. Borondatea irauteko makina da. Ikusten duzuenez, testuak beti dira iaia esaldi nagusiak, ideiak pilatu egiten dira, baina ideiak oso ordenatuta agertzen da bere poesian. Eta berriro jokoa izango litzateke adimenaren eta sentiperaren artean. Filosofiarekin poesia egiten duen beste poeta bat, eta egia esateko hau neurri batetan gure kronologiatik pixka bat dagoena, hau da gazteena, Jon Gerediaga da. Jon Gerediagak ikusten duzuenez baita ere, Jon Gerediagak ere bere poesia astiro
argitaratzen da, 2-3 urte, edo gehiago, batetik bestera. Hau duzue Jon Gerediaga, eta bere azken, nik uste dut bere poesiaren ezaugarritsu batzuk jarriko nituzke hemen. Hölderlin, lehenago aipatu dugun poeta aleman hura, behin eta berriro agertzen da bere poesian. Mitoa, badago nolabait esateko gogo bat, berak garbi azaltzen edo egiten ez duen mito bat agertzeko gogoa dago bere poesian. Berriro hausnarketaren poesia bat da, eta realitatea jaso ondoren agertuko luke hausnarketa hori poesian. Egia da, baita ere bere azken librua, Argia, Lurra, Zuhaitza, Zerua ditutako hori, besteak baino libru errezagoa dela, ze Jainkoa harrapatzeko trampa edo Zentauro hankak bezalakoak horrek bai badirela Hölderlinen itzalpean idatzitako libruak. Hemen, Argia, Lurra, Zuhaitza, Zerua ditutako hortan, nik uste dut literatura edo poesia pixka bat simpleago esatearren edo errezagoa egiten duela, irakurraren gandik hurbilago, ze Bitoriano Gandiagaren eragina egongo litzateke, Juan Mari Lekuenaren eragina, eta hor naturak, ez bakarrik mituak, ez bakarrik referentzia literarioak, naturak pisu handiagoa dauka. Igor Ostankonak esan zuen, Jon Gerediaga idazleen poeta dela, edo poeten poeta. Eta neurri hortan, bada poeta mirestu bat poeten artean, baina ez dakitzen neurritan, heltzen da, ez da poeta hola gehiengoen batengana heltzeko poeta bat, ez da. Poesiaren barnean gotortu egin den poeta da Gerediaga. Danadala berak, behin eta berriro adierazi nahi du, hurbiltzeko aleginetan dagoela. Bada, libru hortan, aipamen bat oso esanguratsua dena. Esango duzu agian, mundutik urrun egin abilela, baina ez da hori egia. Eta orduan, Argia, Lurra, Zuhaitza, Zerua ditutako libru hortan, badago adibidez poema txikiak irakurtzeko tendentzia, badago Lizardi gogoratzeko tendentzia, Gandiaga, Lete, hausnarketaren, poesiaren beste adibide batzuk, eta badago, beraz, gogo bat, pixka bat, mitotik urruntzeko eta naturara eta naturaren agerpena egiteko. Poesia eta filosofia hortara hurbilduz, badago poeta talde bat, Felipe Juaristirekin batera lan egiten dutena, eta Peio Txotekok, Juan Ramon Makusok, Makuso bera, Jon Gerediaga bezala filosofia irakaslea da, eta Aritz Gorrotxategik osatzen da bena, eta eurek eragiten dabe, edo egiten dabez 2008 urtetik aurrera, jardunaldi batzuk poesia eta pentsakizunari buruz. Iruditzen jata eurek egin daben manifesturik nagusiena Muga deitutako poema liburua dela, eta Muga deitutako poema liburu hori esateko izango litzateke pentsakizunaren poesiaren pixka bat neurri batetan manifestu bat. Egia da eurek esaten dabela, eurek ez daukela talde izateko gogorik, eurek ez dabela inor baztertzen, ez direla definitzen inoren kontra, euren bidea jarraitzen dabela, baina egia da, neurri batetan, Muga liburu honek planteatzen dabela bide bat poesia egiteko, eta normala denez, Euskal Herriko poeta guztiek jarraitzen ez dutena. Poesia eta filosofia izango balitz bide bat, Heideggerrek, Hölderlin irakurriz planteatu daben bidea jarraituz izango genuke bigarren bide bat,
ezin dana behar bada filosofiatik guztiz aldendu, da izango litzateke estetikaren poesia bat. Estetikarekin, filosofiarekin bai, baina batez ere estetikarekin lan egiten daben poesia mota bat. Eta hor, daukagun nire ustez, egilerik garantzitsu denetariko bat, Amaia Iturbide da, 71-ekoa, Euskadi saria jaso du, Laboseta saria jaso du, bada poeta bat nahiko ibilbide luzea egin dabena. Pixka bat, estetikarekin lan egiten daben poeta bat dala adierazteko, portada hau, agertu nahi nuke, Itzulbidea ditzen den libruarena da, eta txillidaren irudi bat agertzen du portada hortan. Esateko, bere poesiak baduela hausnarketa bat, baina hausnarketa estetikoa dena, lehenago planteatu deutzuet idealismoarekin batera, aipatu deutzuet idealismoarekin batera, badagoela sinismen bat edertasunean, pentsatzen dela edertasuna existitu badela, eta orduan lan egiten da estetika horri buruz. Ikusten dut, orain, hemen, nire ordenagailuan asko zure beto ikusten zen, baina, hau da Amaia Iturbideren azkenengo poema librua, 2017ko abenduan argitaratutakoa, ikusten dut ez dala ezer ikusten, baina irakurriko dut, titulua da Dorrearen eta penduluaren arteko ituna. Importante iruditzen jata, dorrea geldirik dauena, pendulua mogituz dauena. Eta orduan da, geldirik dauen eta mogitzen den bi elementu biren arteko ituna. Bikoiztasunaren batasuna, Amaia Iturbideren literaturan edo poesian baten baino gehiagotan agertu izan da. Adibidez, bazuen beste liburu bat, Gelak eta Zelaiak deitutakoa, Gelak barne mundua, Zelaiak kanpo mundua, mundu bi, eta bien arteko lotura hori bide batez Lizardiren poesian ere badagoena, lotura hori egiteko gogoa agertuko leuke. Amaia Iturbideren poesiaren zenbait adibide planteatuko nizkizu hemen, lehenengo eta behin literatura eta beste arte tradizionalen arteko elkarrizketa bat planteatzen du bere poesian. Bere poesia lotuta dago pintura, arkitektura, eta batez ere pintura eta arkitekturarekin lotuta. Tradizionalitza erabiltzen dodanean, esan nahi dodana da, azken batetan, gaur eguneko arteak, bideoak, adibidez, edo internetekin egindako jolasik ez dela agertzen. Hemen da, berriro Txillida, Basterretxea, Oteiza, eta joko bat, poesia, hitza eta irudiaren artean. Berriro giza existentzia izango litzateke bere gai nagusia, existentzia bat elementu biren artean, barne mundu, kanpo mundu, gaurko errealitate, idealeren artean mugitzen ari dena. Simboloen nagusitasuna hori garbi dago bere literaturan behin eta berriro agertzen direla, simbolo tradizionalak. Desertua, itsasoa, ibaia, zuhaitza, eta egia da baita ere liburu honetan badirela gaur eguneko beste simbolo batzuk, pixka bat vanguardiarekin lotuta gaurtuko liratekenak, hondakinak, area, espazio urbanoak. Dana dela puska zatia erabiltzen du mundua ikusteko, ezin du hemen puskaren bidez egiten da mundua realitate hori ikusteko bidea, eta berriro klabe izango litzateke zalantza agertzen dela dorrearen eta penduluaren artean, gelaren eta naturaren artean. Beti, hemen bada aipatu nahi neban ikaragarri maite dodan poeta bat, Eduardo García, Kordobakua. Eduardo Garcíak beti planteatzen du berea dela mugaren, por cierto, ikusi dugu lehenago ere, pentsakizunaren poesiako egileek muga deitu zutela euren antologia, mugan agertuko litzateke poesia hori. Era berean hemengoa eta hangoa, dena dela ez dakigu, berriro definitu beharko nuke
lehenago definitu dudan bezala hangoa zer den, normalean izaten da barne mundua, baina baita ere mundu metafisikoa eta realidadea. Eta, bueno, deskribapen honen iturria Iratxe Retolaza izan da, eta orduan aipatu nahi nuke hemen. Hirugarren bidea, usteot gitxitxo landu dugun bide bat dala. Eta da aforismoarena. Egia da, behar bada, gure literaturan, ez dugula, gure poesian, ez dala askorik egin, kasik gaur arte. Eta bintzat hitz egin nahi nuke poeta biri buruz. Bakarrik hitz egingo dut euren aforismoa kontutan hartuz. Ze badakit adibidez Juan Cruz Igarabidek badituela beste poema liburu batzuk, eta Juan Cruz Igarabide ere bada filosofia erabiltzen duen poeta bat, ez mendebaldeko filosofia. Juan Cruz Igarabideri adibidez ikaragarri gustatzen zailako orienteko ekialdeko filosofia, zen filosofia, budismoarekin lotuta dauen filosofia bat. Baina hori alde bat ere itxiko dut, eta orduen bakarrik aipatuko ditut bere bide aforistikuak. Orain arte aforismo liburu bi argitaratu ditu, Errenaren arrastoan Alberdanian, eta Egia zur hau baita ere Alberdanian. Kuriosoa da, baina euskarazko liburuak itzulita ditu. Alberdaniakoak agertu ziren baita ere Alberdanian, tambien Las verdades mueren, izenburuarekin, eta beste liburu hau, ekarri dotze beste liburu hau berezia da, kuriosoa da, igezkoa da, deitzen da Breviario perplejo, gazteleraz agertu da, euskaraz baino lehenago. Euskarazko bertsioa argitaletxean dago, baina euskal argitaletxeek ez dauke prisa handirik, eta orduan lehenago agertu da, gazteleraz euskaraz baino. Eta aforismoa lantzen duen, askoz ere oparoago lantzen duen beste egile bat, Carlos Linazazor izango genuke. Ikusten duzuenez, isiltasunaren adabakiak, beti ederdena, esan gabe doaz, alferrik ez balitz, eta liburu bi baita ere gazteleraz jarrita ditu, lo que no está escrito, eta nunca mejor dicho. Bueno, bere liburu baten adibide bat. Aforismoa dela eta ja bukatzen ari naiz, behar bada, banatu beharko genituzke alde batetik aforismo filosofikoa eta beste alde batetik aforismo literarioa. Eta hemen biek lantzen dabena aforismo literarioa izango litzateke. Behar bada aforismo filosofikoaren eta aforismo literarioaren artean dauen banaketarik nagusiena izango litzateke aforismo filosofikoak nahi duela egiaren agerpen bat egin. Eta neurri hortan didaktikoa ere badela. Badauela elementu didaktiko bat aforismo filosofikoan. Ferrater Morak esaten daben moduan, el aforismo filosófico tiene pretensión de verdad y aún a veces aspira a expresar la verdad de un modo más conciso y compacto que otras formas de expresión a las cuales acusa de prolijidad. Aforismo berriro filosofikoaren eta literarien artean dagoen desberdintasunik nagusiena behar bada izango litzateke aforismo filosofikoaren joera doktrinala. Neurri batetan arau bat markatu nahi izango luke, eta aforismo literarioak ez du horrelakorik egiten. Aforismo literarioaren definizio bi, edo, deskribapen bi ekarri deutzu edaz. Lehendabizikoak definituko luke aforismo literarioa laburtasunarekin, hori ez dago dudarik, laburtasuna. Egilearen ikuspuntua agertzen da, eta neurri hortan errefrautik bananduta dago, ze beti dakigu nork egin duen aforismo hori, jakintza hori ez da herriarena, eta gero asko erabiltzen da aforismo literarioan parodia eta ironia. Neurri batetan irriparrea sortzeko tresna bat ere bada.
Beste deskribapen bat, aforismo literarioa laburtasunean agertuko litzateke, kontzeptuala da. Garbi dagoenez, bakartasun tekstuala da, bera bakarrik agertzen da, ez du laguntzarik inon. Zenbait aforismo librutan, kasik ez da agertzen egilearen bizitzari buruzko oharrik, eta azten dira aforismoak, eta ez dago batzutan egoten da gai aldetiko pilaketa bat, baina ez dago azalpenik. Normala denez izlausko espresioa da, eta batez ere garrantzi handia du ezusteak, hau da, sorpresak. Lehenago ironia eta parodia aipatu baditut, kasu honetan sorpresarena izango litzateke gehien batetan azpimarratzen den ezaugarria. Eskerrik asko zeuen arretagaitik, eta orduan nahi baduzue hitz egin daikegu, falta diren poetei buruz, eta zuek ikusten duzuen gai buruz. Eskerrik asko. Bueno, mila esker, Jan. Eta orain zuen txanda, ia norbaitek zeo zer esan nahi badu, komentatu, galdetu, proposatu. Bai, hor. Beitu, hor, mikrofona emango dizute. Mikrofona da kasua. Alduzu irakurri poesiaren bat. Ba, uste dut ezetz, baina saiatuko naiz testu batzuk. Ez dut ekarri ditu nire oharrak, baina ez dut ekarri poesiarik. Eta aldituzu irakurri zure oharren, badakizu irakurri duzuleen zenbait nahiko esaldi poetiko dunak, ez? Sí? Lehen irakurri duela berak, azalpena ematerakoan ez, autore bakoitzei buruz, ezaugarriak esanterakoan, bazeukan zentzu poetikoa ere, ezakit. Ez bere azalpen guztian baizik eta... Bai, egin ditut aipamentsu batzuk, irakurriko dutzu da hemen ditudanak, bale? Bai. Dakat Felipe Juaristiren itzulpen bat, bale? Gazteleraz, El valor del arte se mide en la cantidad de verdad y de vida que transmite el artista. Verdad y vida, poesía del pensamiento. Jon Gerediagarenak, esango duzu agian mundutik urrun egin abilela, baina ez da hori egia. Eta aipamentsu bi, esaldi bi bakarrik, Begira, badoa zurtaroak etenik gabe. Zor dezagurun estrainikoz, lurganean bizitza. Behin egin zuen Joseba Zarrenaindiak soneto bat izenez beteta, eta pixka bat Jose Maria Álvarez poeta jarraituz, eta nik hemen ditut Juan Cruz Igarabideren liburu batetan agertzen diren autoreak, eta orduan ez dut soneto bat egingo, baina antzeko broma bat egingo dut, eta aipatuko ditut bere liburuan aipatzen diren poetak, eta idazleak, eta orduan zuek hartu hau poema bat bezala, bale? Emily Dickinson, Schopenhauer, Camus, Miranda de Pessoa, Chalner, ez Alferrik Lizardi, Villon, Nietzsche. Orain musika, Chopin, Rolling, Satie, Beethoven, Bach, Ravel, Boulez. Pintura, Turner, Hokusai, Monet, Picasso, Hopper, Vermeer, Van Gogh, Rembrandt, Dix. Eta zientzia, Hardy eta Heisenberg. Bueno, ez da poema bat, baina kasik. Felipe Juaristiren aipamentsu pare bat.
Gaitz egitea, desira denaren aurka joatea da. Borondatezko aditzak dira eta ez dute imperatiborik onartzen. Imperatiboa lokatz atza da. Esan eta hauts bihurtzen da, hauts beltz, imperio bezala. Borondatea irauteko makina bat da. Eta Carlos Linazasoren aforismo batzuk baditut, bai? Adinarekin, bizi handiak mania txiki bihurtzen dira. Epistola, apostoluek interneten kristauak esteko erabiltzen duten arma. Ezaguera lortu eta orain ez dut inor ezagutzen. Hobe bizitzari ideia bat ematea, ideia bati bizitza baino. Zer esan ez dakigunean, isiltasuna da aukerarik zaiena. Denak bizi gara ezin biziaren batetik. Eta bukatzeko aforismoa esan gabe ere badoa. Konforme? Galdera gehiagorik? Bueno, galderarik ez bago... Badago, bai, badago, bai. Ja, zer da aforismo bat? Aforismo literarioa, izango litzateke esaldi labur bat, bale? Kontzeptuala dena, bakarrik agertzen dela kontestu barik, hitz lauz, ez du rimarik behar, eta irakurlearengan ezustea sortzen duena. Hori da aforismo bat. Bale? Parodia, paradoja, joko intelektual bat, joko linguistiko bat batzutan. Bale? Ideia bat adierazteko esaldi labur bat eta oso indartsua izan behar duena. Bale? Badut hemen bat ere gustatzen ez zaidan Linazasororen aforismo bat, eta irakurriko dutzut esateko, berak esaten du zer den aforismoa, baina benetan irutzen jata zakarra. Bale? Horregatik diot, ez zaidala askori gustatzen. Aurkitzen dodan. Dio Linazasorok, ez dinot nik, garbi geratu dila mesedez. Dio, aforismoak txerriak bezalakoak dira. Dena aprobetxatu behar da. Bale, badaki tirrigarria dela, baina, en fin, ez da nik gehien maite dodan aforismoa. Bale? Bale. Eta behin, euskaraz da nire ama hizkuntza beraz, en plan, a lo mejor la cago un poco. Vale, ez da zer gertatzen. Baina, a ver, gauza da... Gaztelera ere badakit, Bai, baina, bueno, euskaraz egiten ari garen ez ba. Poesia eta filosofia banandu baino lehengo une hortara edo joan nahi badugu, ze funtzio edo ze espazio izango du errima une horretan? Vale. Bueno, a ber, nire irudiko esaldi horrek baditu beste problema batzuk. Rimarena nik uste dut izango litzatekela arazo formal bat. Ikusiko genuke, osea, erabili edo ez erabili. Garbi dago, planteamentu, Felipe Juaristik egiten duen planteamentuan, interpretatzen ari naiz, esaten ari naiz nik uste duena, berak esan nahi duen esaldi hori esaterakoan, hau da nire interpretazioa ez da berak esaten duena. Nik uste dut planteatzen ari dela ezinezkoa den elementu bat. Eta behar bada berriro, nik badakit berak presokratikoak asko maite dituela, eta orduan ari dala pentsatzen Greziako filosofian. Eta danak dakigun bezala Greziako poesia ez da riman oinarritzen baizik eta ritmoan. Ez dakit erantzuten dizudan, irutzen jata ezetz, baina garbi dago Felipe Juaristik egiten duen poesia ez dela poesia rimatu bat.
berriro, nik uste dut hor dagoena da planteamendu idealista bat, beste poetek jarraitzen ez dutena. Beste bide batzuk dagoz poesia egiteko, ez? Baina hemen planteatzen da nolabait esateko jatorrira itzulera bat, eta nire ustez itzulera idealista bat. Gehiago gustatzen bazaizu fenomeno. Gustatzen ez bazaizu beste erabateko poesia egin beharko dozu. Edo irakurri. Baina berriro, rimarena niretzako ez litzateke arazo nagusi izango, baizik eta hor azpian dagoen idealismoarena, onartu edo onartu inberko zenukena. Nere iritziz, hain idealista jartzen diranean, ez pentsatu niri ere asko hori gustatzen jatazanik. Baina onartu behar dut hor, oinarrizko planteamentuan, idealismoa dagoela. Hau da, mundu hontan ikusten duguna ez da guztiz egia, Platonen leizearen kontua. Badago beste mundu bat, non gauzak benetakoak diren, non egia, ona eta ederra bilduta diren. Eta pentsatzen dut horren bila abiatutako poesia bat dela. Por cierto, simbolista guztiek, hau da, Frantziako simbolista guztiek nahi zuten kontu bat, ez? Eta Alemaniako romantikoek ere nahi zuten. Horregaitik planteatu dut, niretzako nahiz eta hemen, badakit, 5 minututan ezin dodan azaldu, modernidadearen azpian idealismoa dago, idealismoak sortzen du romantizismoa, sortzen du simbolismoa, sortzen du abanguardia. Eta poeta honek simbolismotik datozen poeta batzuk dira. Ez dakit erantzun dodan, baina, bueno, saiatzen naz, ulertzen dodanaz, nik ere behar bada aztiruago ikusi beharko genuke zein den Felipe Juaristiren autopoetika. Ze hain trajektoria luzeko poeta batek autopoetikak ere aldatu egiten ditu. Horregaitik esaten eban, iruditzen jata lehendabizi Baudelaire dauela. Baudelaire simbolista bat da, idealista bat da. Albatrosaren poema, ez? Ze diferentea den Albatrosa hemen, ontziaren ganean, bere egoekin ezin duenean mobitu eta zein eterra den, airean, ez ba? Lehendabizi Baudelaire zen, eta gero, behar bada beste filosofo batzuk eta beste poesia egiteko nik uste modua guztiz ez dela aldatu, baina ikusi beharko lirateke zeintzuk diren baita ere autopoetik. Benetan estimatzen ditut galderak, etxe honetan nauen lehendabiziko aldea ez da, eta gaur beste galdera ez dut inoiz erantzun. Beraz, eskerrik asko. Bai, Jon, badirudi bizitzak eta egiak zuzentzen dutela pentsamenduaren poesia, ez da? Hau, poesia hau. Baina, zenbait poetek natura aintzat hartuta, hausnarketa sakona bideratu dute, orduan, ez dakinik noraino idealismoa eta naturaren poesia, bintza trataera batzutan, zergaitik alboan utzi behar bide hori, batez ere ekialdeko poesian, eta... Ez dut planteatzen albo batera itxi denik. Esaten dodana da poesia hontan, gaurko poesia hontan badagoela bide hori. Gertatzen dena da, beste bide poetiko batzuk ere badirela. A ber, ez dakit ondo azalduko dizudan. Inoiz ez da izan, a ber, batetik, ari naiz gaurko poesiaz. Natura eta edertasuna jarraitu izan duen poesia bat Euskal Herrian, bide honek baditu beste aurrekari batzuk. Lizardi, behin baino gehiagotan aipatu dut, Gandiaga aipatu badago, Lekuona aipatu beharko litzateke, badira poetak, hau da kate bat, izan da kate hori. Gertatzen dena da, ez dut pentsatzen inoiz, baina gitxiago gaur, ez dagoela poesia hegemoniko bat eta bakarra, eta guztiok horren inguruan mugitu beharko ginatekela. Ez da hori gertatzen da, molde batzuk asko direla poesia egiteko. Eta hau nik ikusten dut molde desberdinen artean bat dela. Nik ez dut esaten hau alde batera itxi behar denik. Esaten dudana da, hau bide bat dela eta badirela beste bide batzuk. Konforme?
Enago planteatzen, ze behar bada ez da gertatu. Lizardik eta Labasetak izan zuten etxai literarioak, aurkari literarioak inguruan, eta izan zituzten eztabaidak. Esan nahi da, garai hartan ere, bide hau esan bide bakarra. Baziren beste bide batzuk inguruan, eta momentu batzuetan, bide desberdinen artean talka gertatzen zen. Planteatzen dudana da, gaur egun ere, badirela beste bide batzuk, poesia egiteko. Bide batez, claro, hemen nik 3 aurkeztu ditut, baina egia esan zalantza ingo nuke, nik uste dut badirela beste poeta batzuk, honen inguruan ari direnak, ezain garbi edo zain garbi definitu zeurena pentsakizun poesia dela. Adibidez, Tere Irastorzaren poesia, askotan pentsakizun poesia bihurtuta dago. Askotan. Ez dut hemen aipatu. Zeraitik, bueno, batetik, bueno, en fin, hau egin nahi nuelako. Berriro, duda egiten dut, osea, pentsakizun poesia bakarra denik, eta hemen esan dut ez da bakarra, ze behintzat 3 arlo badira. Behintzat 3, baina behar bada badira gehiago. Behar bada badira gehiago. Gero, euskal poesiaren alor desorekatu bat da, poeta batzuk agertzen dira, desagertzen dira, poeta batzuk agertu ziran bide hontatik, baina zuk egin duzuen galderari berriro, erantzunez edo erantzun nahi ez, nik ez dut esaten alde batera itxi behar denik, dinodana da, pluraltasun bat egon dagoela. Eta hau dala bide bat, baina badirela inguruan beste bide batzuk. Ez dago eztabaidarik gaur egun, edo ez da egon eztabaidarik. Baina, bueno, noiz benka egoten dira beste eztabaida klase batzuk, ez? Baina ez, poesia honi buruz ez da gertatu, uste dut. Ez dut esaten hau itxi behar denik, dinodana da beste batzuk ere badirela. Eta berari esaten nionean, hau gustatzen bazaizu, klaro, eske sale egiten bazara, honen sale egiten bazara, fenomeno oso ondo ikusiko dozu. Bale? Baina beste futbol ekipoko batekoa bazara, orduan, beste saletasun bat izango dozu, hori da adierazi nahi dudana. Ez dut esaten bat itxi behar dela beste gaitik. Adierazten dudana da, hau badago eta beste batzuk ere badira. Eta batzutan, eta esan ningo dut, honek esaten dabe, bale, guk ez dugu inor ukatzen, baina igual beste batzuk ukatzen dabe hau. Osea, ikusi beharko litzateke sistema literario batetan, beti esaten da idazleen interesak egon badirela, baina isildu egiten direla. Orduan, egile honek badituzte euren interesak, adibidez antologia bat argitaratzen dabe, hau interes bat da, esplizitua esan da dagoena, baina beste kasu batzuetan interes horrek ez dira hain garbi agertzen. Ez dakit ondo erantzun da, baina, bueno. Hau, bai. Bueno, ez daga problemarik bialtzeko. Ez dut, zuzenduko ditut erratak, nik beti sartzen ditut eta beti ikusten ditut publikoan nagoenean, eta ez dakit, zelan ingo genuken, baina zegaitik ez didazu idazten. jon.cortazar@ehu.eus. Vale? Elbide publikoa da. Vale, elbide publiko bat da, orduan, hemen hau gaizki egin dagoan, ez? Uste dut. A ber, jarriko deta bondo. Salua jarri duzu, salua salkoa. Bai, badakit, baina ez. jon.cortazar, eta gero upvko @ehu.eus. Vale? Por cierto, ez dut bibliografiarik emon, baina hau, Heidegger da Hölderlin, hau ezagutzen duzu, Felipe Juaristiri buruz, aipatu ditudan gauzak dagoz nire liburu batetan Luma eta Lurra, eta hori aspaldikua da, eta beste elementu batzuk, El Correon Territoriozen argitaratzen dituden artikuletatik datoz. Osea, gaur-gaurrekuak begia zan El Correon jarraitzen ditut. Osea, ez dago bibliografiarik, baina, bueno,
Bueno, Lehen esan duzu, que me ha gustado y te he apuntado una parte, ideia bati bizia ematea baino. Lo anterior que era... Porque al final un poco lo que antes hemos... bai, Linazasoloren aforismo bat zan. Bale, aurkitzen, bilatzen dut eta aurkitzen dut, gauza bilek. Zos. Ai, Paperak pasatzen dituen bitartean, nik deskripzio bat egingo dut dola pasatzen dituen paperak. Hobe bizitzari ideia bat ematea? Ideia. Hobe bizitzari ideia bat ematea, ideia bati bizitza baino. Por cierto, aforismoa zer den? Aforismo bat asko esatea da. Bale? Eta beste bat. Haur mozkorrek ere guzurra esaten dute. Bale? Apuntatu duzu? Vale, eskerrik asko. Bueno, Bai? Filosofian pixka bat flojoago ibiliko naiz, eh? Filosofiari buruz galdetzen baduzu, Parkatu. Etxan Itxagon. pasatuko dizute mikrofonoa. Azkenean, zuri zer ekartzen dizu poesia, zertako pasio hori? Niretzako, Bai, poesia klase hau. poesia zertako maite duzu zer ekartzen dizu, gauza asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko galdera enziklopediko horregaitik. A ber. Nik aipatu beharko nuke poesia mota asko irakurtzen dudala. Por cierto, aurton oso gaixorik izan naiz, vitamina falta izan dut, eta ezin dut nobelarik irakurri, bakarrik irakurtzen dut poesia. Aurton bakarrik irakurri dut poesia. Orduan, poesia mota desberdinak, oso desberdinak. Romantikoa banintz, idealista banitz, esango nizuke, poesia dela, jangoikorik gabe geratu da munduan, sakratasuna agertzeko modua, hauek. Bale? Hau da, romantizismoak defendatu du poeta dela apaiz berria, jangoikorik ez daukagu, jangoikoren itzalik gabe bizi gara, baina poetek adierazten dute zer den sakratua. Poeta soziala banintz, esango nizuke poesiak balio didala, gizartean diren utxuneak agertzeko eta buruz idazteko. Begira, aurton nik irakurri dudan poema librurik, eta apuntatu hau importantea da. Poema librurik nire ustez esanguratsuena, izan da Erich Hackel, H-A-C-K-L, Erich Hackelen Este libro es de mi madre, poema librua. H-A-C-K-L, este libro. Erich Hackel nire adiskidea da, hortik hasi behar dugu, bale? Da, Austrian da oso idazle famatu Austrian. Gazteleraz badaki, eta gazteleraz argitaratu du, alemanez idatzitako libru hau. Este libro es de mi madre. Hackel nobelista bat da. Eta orduan, poema libru hori da narrazioz osaturiko libru bat. Beraz, behar bada ez litzateke poetiko izango. Por cierto, euskeratuko dugu eta argitaratuko dugu itzultzaileen elkarteak duen zenez aldizkarian poema batzuk. Hackelek zer du? Hackelek poema liburu hortan osatu du bere amaren haurtzaroa
Austriako lurralde nekazari bateko bizitza gogorra, morez, eta batez ere samurtasunez. Samurtasuna da nik asko estimatzen dudan balio bat poesian. Badirudi historia kontatzen dituela, eta beraz neurri batetan antipoetikoa dela, baina noizbenka baditu estanda poetikoak oso bereziak, oso argiak. Orduan, este libro es de mi madre hori zer da? Bada bere amaren bizitza eta batez ere da bere amaren ahotsa eta da bere ama. Eta orduan esaten badidazu zer estimatzen dudan liburu hortan, erantzun beharko nizuke, liburu horrek pertsonen arteko erlazioak nolakoak diren, ugariak, zein ugariak diren eta nolakoak diren ulertzeko balio didan liburu bat dela. Bale? Ez da irakurri dudan liburu bakarra, horri buruz idatzi dut. Garbi dago irakurri ditu dela azken momentutko poema liburu batzuk baita ere, baina ez dakit batzutan, ez da bakarrik zer estimatzen dudan poesian, baizik eta poema liburu bakoitzak zer ematen didan, ez da? Adibidez, orain, beste adibide bat apartekua, ez da? Adibide bat, Eduardo García lehenago aipatu dudan, ez dut alperrik aipatu. Eduardo García igez hil zan. Kasualidadez, bere poema batzuk Amaiak itzuli zituen eta Zurgai, Bilboko aldizkariak argitaratu zituen, bera hil eta handik hilabete batzuetara. Pasaan astean, ostegunez, bere alargunak bialdu zidan bere lan osoak biltzen duen liburua. Deitzen da Lluvia en el desierto. Por cierto, Juan Mari Lekuenak badu liburu bat deitzen dana Ibaiak basamortuan. Ura. Desertuan, ura. Eduardo García maite dut. Bueno, Eduardo Garcíaren poesia maite dut. Egia zan, liburua jaso nuenean, enekian nok bialtzen zuen eta hartu nuenean benetan zirrarra eta kolpia izan zen, ez? Zer maite dut Eduardo Garcíaren kasuan? Nola erabiltzen duen puntu ilun hori, ez? Gure beste realidade, mundu ez den realidadea, ez? Ari fin hori, ez? Horregaitik diotzut igual, zer maite dut nolerkian, galdera handiegia da nik erantzuteko, baina, bueno, adibidez erantzungo nizuke. Eri Hakel, este libro es de mi madre. Vale? Sondo, mi esker. Eskerrik asko zuri. Utziko idazu, bueno, hori dela eta badago poeta bat, gaur egun uste dut guztiz ahaztuta, Adrian Henry, zuk ezagutzen duzu, ezta? Adrian Henry, ez da beste munduko poetarik, poeta normaltxo bat da, baina badauka poema bat, eta lerro batean esaten du, zugabe egun guztiak astelenak dira. Hori ezin daiteke esan poesia egiten espada. Eta poema bobada bat da, baina zugabe egun guztiak astelenak dira, zugabe lore guztiak plastikozko loreak dira, horrelako poema bat da. Hori ezin daiteke esan bestera batean, nola baita esateko. Eta zer eskaintzen du poesiak? Igual bestera batez ezin daitezken gauzak. Igual hori izango da, ezta? Baina, bueno. Nire adiskidearentzako beste esaldi apuntagarri bat. Schellinena. La poesía es la expresión de lo infinito en lo finito. Orduan, bueno, baina berriro, poesia, gero nik askotan aipatzen dut. Nik nire tesia egin eban Labosetaren poesiari buruz. Orduan, kutsatuta nago. Oso ondo ezagutzen dut poesia simbolista bat. Horrek markatu egiten zaitu. Zuk egiten dituzun irakurketak egiten dute historikoki zure gusto poetikoa, ezta? Eta nik esan beharko nizkizu, gusto poetiko hau, ondo ezagutzen dudala, baina beste gusto poetiko batzuk ere badirela, eta posible dala hortik mugitzea batetik bestera, ezta? Eta kit. Galdera gehiagorik?
Gauza asko apuntatu da, euskat, Ba, Ba, esaki. A ber, eta esango galdetuko dizut gauza bat, bueno, komentario txiki bat, osea, aforismoa hitz egiterakoan, ironia eta parodia hitz egin duzu gehien bat. ez gehien bat ez, baina bai. Bai, nik hirugarren bat gaineratuko nuke, ja iruditzen zaizu, nik paradoja gaineratuko nuke. Bai. Ze Linazasororen aforismo gehienetan badirudi kontrajarpen bat egiten dela. Itxura eta esentziaren artean. Bai. Gauza batzuk itxura bat daukate, azaleko kontu batzuk dira, azaleko aparientzia bat daukate, baina berez beste gauza batzuk dira. Ja. Bai? Ba hori, eta iruditzen zait, behin eta berriro jokatzen duela esate baterako desberdintasun horrekin. Ja, ba. Bai, egia da paradojak funtzionatzen da bela, eta ganera, bueno, nik aitortu beharko neuke aforismoak ez ditu dela askorik maite. Bueno, hori baino gehiago gertatzen jatana da, nola oso huts agertzen diran, beti despistatuta geratzen naiz, ez dakit askorik balio da ben, ez da ben balio, ez? Eta, bueno, ba, egia da paradojarekin, eta, bueno, barre pixka bat egin dugula baita ere parodiarekin, ironiarekin, eta bar, baina egia da erresa dela paradojarekin jolastia, ez? Ez dakit, nahi baduz, ez dakit bukatzeko. Baditut gazteleraz hemen pilo bat aforismo. La vida es sueño, lo prueban las pesadillas que vivimos. La melancolía es el color complementario de la ironía. Remato cuerdas para suicidas. Amortajados. Amor, taja, dos. El alma, animal doméstico, mitad Dios, mitad perro. Eta Jorge Cuesta, lo que vale, paradoja batekin bukatzeko. Bueno. Ba, galderarik ez badago, ba, mila esker, eta, bueno, urrengo arte. Ba, eskerrik asko benetan oso ondo pasatu duzuekin. Bai. Ba, eta mila esker benetan, hori, hainbeste galdera egiteagatik, ez? Ez da normala, ez da normala. Vale, idatzi, bale?